Gaueko 8:22 minutu pronostikoak bete dituzte jakak eta iztuetak eta 22 eta 8 irabazi diete Artola eta Imazi Tolosako Beotibar pilotalekuan. Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako 3. jardunaldiko 4. norgehiagoka izan da gaurkoa, eta esan bezala jaka eta iztuetarentzat izan da garaipena joan den larun batean, galdu egin zuten jakak eta iztuetak Laso eta Albizuren aurka, Artolak eta Imazek berriz Oiartzunen garaipena eskuratu zuten Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren aurka, jakak eta iztuetak Lizarran galdu zuten gaurkoa, baina jakak eta iztuetak oso bestelako itxura eman dute batetik. Martxel iztuetarengan bazeuden zalantza batzuk, bai joan den astean eskuak nahiko kolpatuta zituela ikusi zelako eta Lasori kostatu zitzaion, Lasori pilota kentzea, orain bi aste berriz agoitzen partida oso gogorra jokatu zuten azkenerako, eta hor normala da noski eskuak kolpatuta amaitzea, baina gaurkoan fresko ikusi dugu partida hasieratik eta ez fresko bakarrik. Nola baliatu duen Frontisa, ikeragarria izan da Tolosako Beotibarreko Frontisa nola baliatu duen gaur iztuetak, eta horre egin dio, batez ere min Imazi, badakigu pilota geroz eta gehiago arrotu, geroz eta gehiago atzeratu hoi dela, eta horri etekin handia atera dio. Erik jakak partida bikaina jokatu du gaurkoan ere Lizartzako aurrelariak, txapelketa aurkeztu zutenean esan genuen bikote hau oso kontutan hartzekoa izango zela, jakak eta iztuetak osatutako hau, eta ikusten ari gara, alaxe izaten ari dela, eta gaur alaxe demostratu dute. 12 eta 3 iritsi dira lehen etenaldira, Iñaki Artola erabat ezinean ikusi dugu, saiatu da alde guztietatik, airez, botez, aukera zuen guztietan sartuz, baina ez du inondik inora lortu. Askoz ere gehiago izan dira jaka eta iztueta, atzean Imazek ezin izan du ia pilotarik kendu, oso gutxitan erakutsi ahal izan dio Bizkarra iztuetari, eta ondorioz, bigarren zatia ere, lehen zatia bezalaxe joan da, 16 eta 8 izan da hor gehien hurbildu direna, hor iztuetak pilota batzuk galdu ditu, baina ordurako baimena ere bazuen, horretarako Martxelek izan ere, hainbeste ematen ari zitzaion pilotari, hainbeste bilatu nahi zituen goiko arlauzak Frontisean, batzuetan pilota gora joatea ere normala dela, baina egiten ari zen norgehiagokarako horiek barkatzekoak ziren, ikusgarria izan da benetan herrian ongi jokatzea ez da erraza, gaur Martxel iztuetak ez du ongi jokatu bakarrik, erakustaldia eman du eta herritarrak gozarazi egin ditu, gainera itxura ederra izan du Tolosako Beotibarre pilotalekuak, eta gero azkenerako jakak jarraitu du berdin jokatzen, Artola eta Imaz jada amore eman da, aspaldi xamarrean ziren amore eman da, hasieran izan du behar bada Iñakik saiatzeko aukera behintzat, aukera gutxi izan ditu, baina izan dituenetan saiatu da, jarrera ezin zaio ukatu Artolari, baina zin minez, erabat, aspaldian, ez genuela Iñaki Artolain zinean ikusten gaurkoan bezala, eta azkenerako 22 eta 8 amaitu da, jakak dejada bikaina egin du, eta ondorioz joan den asteko zapore txarrori gozatu dute, gaurkoan jakak eta iztuetak, eta benetan garaipen garrantzitsua izan da haientzat, batez ere puntuak lortzea ez ezik, sentsazio onak txapelketan zehar edukitzea ere garrantzitsua delako, eta gaurkoan jakak eta iztuetak hori lortu dute. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratu jakak eta iztuetak une honetan 2 puntu dituztela, Artolak eta Imazek berriz batekin jarraituko dute. Gogoratu jakak eta iztuetak 22, Artolak eta Imazek 8, Tolosan.